www.radiococha.info. Argi utzi nahi genuen euskarafobia ez dela Navarrasumaren kontua bakarrik, eta Iruñako udal aurreskolen afera honetan PSN-ren jarrera oso atzerakoia da, eta elkarrekin doa zela euskararen kontra, eta oraingoan Iruñeko aurrek pairatuko dute. Eta bueno, pues egin duten proposamena oso inposaketa bezala bizi dugu, euskararen kontra doa, euskara hizkuntza gutxitua da eta babesa behar du, eta erabaki honek murgiltze eredua erabat zapusten du, eta bueno, eta eskola hauen pedagogia goitik bera edo hankaz gora jartzen du. Desde luego ez dakigu nola antolatu nahi duten. Lehenengo, orain indarrean dagoen zerrendan ez dagoelako edo ez da posible olako eskaintza bat ematea, ez? Dauden hezitzaileek ez dute eskatu behar den edo eman behar den profil linguistikoa, bai? Batzuk dira euskarazkoak, beste batzuk dute B1 ingelesez. Baina oraingoan suposatzen dugu biak batera izan behar dutela, eta hori bete behar da, zerbait pentsatuta izango duten hori izango dute hori kudeatzeko, ez? Eta gero hori pues ordezkapenak egiteko, eskolako funtzionamendua bera ikusiko da erabat ostopatuta, lantaldeak ze hizkuntzatan egingo dituzte bilera, familien arteko komunikazioa izango da gaztelera, seguro, eta bueno, azken finean euskara galtzaile. Bai, izan da erabat alde bakarrekoa, inongo hausnarketa pedagogikorik egin gabe, hau batez eskoletako zuzendari guztiak atera ziren proposamen honen kontra, eta bueno, berriro gelditu da edo ikusi da, ez, daukaten ez jakintasuna, ez dute ezagutzen zenolako pedagogia eta zenolako lan modua daukaten eskola hauetan, eta ez dute jakin nahi. Egiten dituzte erabaki potoloak, eragin zuzena daukatenak eskola hauen metodologian eta oinarrietan, eta hori da salatu nahi duguna, inposaketa hutsa izan dela. Ciao.